Kaixo, etorkizuna deitzen naiz, eta zerbait garrantzitsua esan behar dizut. Zure mundua betirako aldatzear dago, eta badakizu zer, arazoaren partea zarela. Horregatik, zerbait egiten hasten ez bazarete ez nauzu aldatuko. Bizigaren gizartea beste zeren gainetik pasatzen da. Usten dituen aztarnak kontuan hartu gabe, haratago pentsatu gabe. Eta hori izango da, gurekin amaituko duena. Goazen garen tokitik zuntzitzen joaten gara, geure bururengan bakarrik pentsatzen, benetan zer egiten ari garen pentsatzen gelditu gabe. Errespetua minestekoa den mundu batean bizi gara, edozein gizakiren oinarria denean. Matxismoa, rasismoa eta homofobia existitzen den mundu batean bizi gara, eta ez zaigu nahikoa iruditzen, geure etxea baita ere zuntzitzen dugula. Gaur egun, garrantzitsua ikusten dugun gauza bakarra, mugikor garestiagoa izatea da, arropa politena eta gorputz perfektuena. Konturatu gabe, apurka-apurka hiltzen ari garela gaur guretzat ezagutzen duguna. Okerrena da, inoiz ez dugula uraren balioa ikusten putzua lehor dagoela ikusi arte, ez garela jabetzen zen garrantzitsua den, eta ezin dugula itxaron dena, ura bezala agortu arte, orain ekin behar diogu, une honetatik aurrera, horrelakorik gerta ez dadin. Gure etxea gure eskuetan dago eta lanean hasi behar gara, ezin gara besoak gurutzatuta geratu. Hitz egiten eta gure pentsamenduak zabaltzen adituak gara, baina horrek ez du balio, ekintzara igaro behar dugu, berandu baino lehen. Bazenekien egunean 22 zuhaitz behar ditugula arnaza hartu alizateko, eta horiek mosten jarraitzen dugula beraz, bizitzeko ditugun aukerak murriztu egiten direla. Bazenekien urtean 8 milioi tona zabor iristen direla itsaso eta ozeanotara zaboru arteak sortuz. Ozeano Pazifikoan zaborraren uharte handiena dago. Naturaldizkariak argitaratutatutako ikerketa berri baten arabera, zaboru arte erraldoia zifrak eskagarrietan edatzen da. 1,6 milioi kilometro karratu, hau da, Frantziaren tamaina halako 3. Honen irtenbidea, zu. Gure egunerokotasunean ditugun ohitura askok gure planeta kaltetzen dute, eta hortik has gintezke. Gure kintza hutsaleak luzera begira sortzen duteneaz kontzientziago izaten hasi behar dugu, eta aldatzen saiatu. Energia garbia eta berriztagarria erabili dezakegu ingurumenari laguntzeko, kutsadura murriztu, elikagaiak alferrik ez galtzea, ura ez xahutzea, hondakin gutxiago ekoizteak eta daudenak ondo kudeatzea. Gure esku dago gure planeta zaintzen hastea. Guk natura behar dugu, erreza da, natura babesten ez badugu, ezin dugu geure burua babestu. Naturak ez du pentsonen beharrik, pertsonek naturaren beharra baitute. Ez duzue ezer egingo, benetan geratu nahi duzue besoak gorutzatuta. Gu ez, gure artean zaintzen garen mundu bat sortuko dugu, non denok norabide berarantz arraun egingo dugun. Bat egin dezagun gure etxea, gure planeta eta gure etorkizuna zaintzeko.